dagoen hemen, kaixo, Jesus, zenba jende. Amona, zenba jende etorri da gaur? Pillo bat, bitxo, dana kaixo. jendez beteta. Jesus. Kaixo. Egunon, zer modu zaudete? Ondo, ni pozik nago, gaurkoan nire etxera etorri zaretelako, Euskadiko Orkestraren etxera. Nire izena Amona Kontxi da. Eta ontsin hemen jotzen aritxu diren bi hauek dira. Amaia pianoan eta Amaia baita ere jotzen, nola deintzen da instrumentu hau. Jotzen Amaia zer, burua hau, nola? Nola? Hori da, biolina, hoxe barkatu, baino adinunekin ja gauzak ahaztu egiten zaizkit eta gero, mukikin eta katarrokin ere gauza asko ez dituten zuten, hoxe Amaia pianoa eta Amaia biolina jotzen. Bueno, gauzak ahaztu egiten zaizkit, baino gaur nire bizitzako gauza batzuek kontatu nahi dizkizuet. A ber, Kontuz, Amona, kontuz, Bueno, hemen ikuste dituzue musikarik, hemen holtza gainean, osteratokian musikaria daude. Ta ni gaur ez nau musikari bezala, baina ni musikari handia izan nintzen, Ni abeslari oso importantea izan nintzen, ta mundu osoan zehar abestu nuen. Eta hasi nintzen, zue bezala hola, txikitsua nintzenian hasi nintzen. Bizi nintzen, zue bezala txikia nintzenian, bizi nintzen herri txiki batean, baserri batean. Eta han mundu guztia zegoen beti kantari. Baserrian kantari sukaldian, kantari baratzean, ikuiluan, toki guztietan. Eta herrian berdin. Herrian mundu guztia kantari plazan, kantari elizan, tabernatan, toki guztietan kantari. Eta abesten zituzten melodia batzuk, oso politxeak eta doinu alaiak eta bazeon bat, asko gustatzen zitzaidan aneri.
Ai, Jesus, buru hau. Nola zan? Oso alaia, erritmo bizikoa. Esango nuke dantza bat zala. Ai, nola zan? Jesus, burua. Ai, Igor, zuk asko dakizu euskal musikari buruz. Aber, pista bat ematen diazun, eta ber gogoratzen dudan. Erritmoa joko dizu. A ber. Ointxen bai etorri zei burura, oixe ba, zan olako zerbait, olako zerbait ezan, zurrume dantza ditzen zan, joko zuten mesedez? Ai, bai, oso no. Zein politxa dian euskal doinuak, politxa dia. Bai. Da ekartzen dizkiate oroitzapen batzuk gogora. Bai. Zoragarriak, bai, pentsatzen, gogoratzen dut. Ai, baserria. Eta belar soro berdiak. Eta animaliak, behiak, zagarronduak. Ardiak. Eta... Amona! Ai, Amona lokartu inzaigu. Amaia, joko diogu zehazka kanta bat? Amona! Ai. Igor, lagunduko diazuzuk Amona esnatzen? Zia esan nahi. Zure bada! Baina... Ui! Ai! Baina haze sustua, Jesus! Nei ez digraz egiten, Hola esnatzen aldezuek Amona. Hola ez da maitia ez. Hola etzaio esnatzen Amonai, Jesus! Haze sustua, ni hor nengoen lo goxo entzuten ahots zoragarria eta pum bapatian. Hola ez da esnatzen Amonai, Hombre! Ez, farrik ez, a ber. Gainera, musikariak izan da. Ez aldezu ezagutzen ez dakit.
doinun bat, bueno, pixka bizia esnatzeko, bai, baina po, golpei gabe, Jesus. Barkatu, Amona, arrazoi duzu. A ber, Amaia, balakizu zerbait. Alaia, erritmo biziakin, Esnatzeko, baina susto gabe. Susto gabe, eta kolpei gabe, eta hola gabe. Po gabe. Hori bai? ez. Amak ezkondari duen, ama bosturtekin, zenarrak bazituen, loragi berokin, ai, neskatila gazte, agure zarrakin, Ama zertarako nahi dut, agure zarrori, hartuta leiotikan, jaurti behar detnik, ai, neure leiotikan, jaurti behar detnik. Neska, hago izindikan, aberats den hori, epe igaro itzan, urte bat edo bi, hori! Igez geroztikan, biziko aizongi, Deabruak daramala, oilar urretxua, nik baino godet bairik, nire dobekoa, hori! Hogei bat urteko, gaztelorekoa. Holaxe, erritmo biziakin, baina pom hori gabe, klaro, hola bai. Baina indikan erdilo nau. Bai. Bai. Eta ez edozek gola goxua pixka gehiago esnatzeko? Ea, Maia, baldakizu zerbait goxua, Amonarentzat. Bai. Goxua. Atea tantan joan izan eta etzen ole respondetu. Berriro ere joan izan eta zer nahi nuen galdetu. Ene maitea nahiko nuke zure hitz bat belarriratu. Zure hitz bat belarriratu. Txakurra saingari da eta arek salatuko gaitu. Ogi osak elantugu eta hartarik emanen diogu. Hartarik emanen diogu. Gure txakurrak ez du nahi, ertzek emanen ogerik, urtxota eper emanen dio, gu espalin bada besterik, espalin bada besterik. Atea ere karrankari dabil, arek zanatuko gaitu. Oli osak elantugu eta hartarik emanen diogu. Hartarik emanen diogu. Zein politak nire amak abesten zizkian euskal abesti zoragarri hauek. Batzuk pixkat modaz pasataia, Bueno, letra batzuk egile esan, bai eskondu 15 urtekin, eta gure zer... Bueno, eskerrak gauzak aldatu indian. Bai, Aizu, ta nahi ama kantatzen zian, ta nik oin zalantza badaukat. Zuei gaur egun, zeinek kantatzen dizue? Aitatxok, ze ongi, eta zeinek gehiago kantatzen dizue? Amatxok, Amatxok, zeinek? Amak? Amona enterentzuten nahi nahi, zaito nahi, tatxo, amatxo, bueno, zema kanta.
Aita, zenbat kantante ditugun hemen. Aitonak ebai, ze ongi. Aitak ebai, aizue, aitatxo kantari asko dauku hemen, Amak, ze ongi. Baina pertsona importante bat aizeate azten, asko, Zuei handerinuek esaldi zuete kantatzen ba. Nola ez, handerinuek zeuru kantatzen dutela, Bai, hoxe ba. Eta galdera badakanik, beste galdera bat. Ikustut asko kantatzen zuetela torio zondo dao, eta beste galdera badakat. Ze kantatzen dizuete, amak eskondu ninduen taulakuak? Ez da. Zea beste, bueno, ba, orduan erakutsi beharko Jesusu kantatzen, eta ze kantatzen dizuete orduan? Zea beste dizuete? Pirrotz forrotz eta olakoak? Bai, eta nola die horiekoain modan daudenak, Jesus, bulego eta guazen, eta Enton Sarmiento eta olakoak kantatzen dituzte? Horik ez, oizun no, eta... Bueno, baina orduan zuk erakutsi beharko Jesu kantatzen. Eta eskolako abestik, oiek bai kantatzen zute, baiet? Oso ondo, hori importantia da. Ba, nik ere nire txikiei kantatzen nien, eta esan dizuet, kantante oso ona, kantari mundiala izan nintzala, mundu osoan zehar abesten horrela, dotore jantzila. Aber gogoatzen naizen. Ui, Amona, kontuz, kontuz. Lasai, ne momentua da oine. Bale, barkatu. Osondo, eskerrik asko, baina nire momentua da. Bueno, aber kapazan naizene, adinak eta katarruak eta uzten diaten. Batzuk ezauzue asko kantatzen zutela. Zer da importantia kantatu aurretik? Zegin behar da ahotsakin? Oso ondo! Ahotsa berotu. Kirola iten dezutenian bezala, muskuluak eta berotu, ahotsa berotu. Elkarrekin berotuko dugu intxen, bai? Gauza errex-errexak ingo ditugu. Nerekin aizia hartu sudurretik, aizia. Eta bota airea. Berriz? Osondo. Zailago haindik. Eskua gerrian jarri. Tarain botatzerakoan aizea egingo dugu. Fu. Eta hemen tripa inguruan zerbait moitu behar da. Espada muitzen, erdipurdia egiten zerbait. Orduan, hartu berri sudurretik. Eta iruputz. Muitu da tripan zerbait? Batzuek ez esan dute, proba ingo deu berriz. Hartu. Eta berriz. Toin, hau zeuru bakizuela iten. Pedorretakola. Ia ba, Zoragarri, toin, ni kantatuko eta zuek kopiatu. Bai? Ia ba. Gogoratzen eizen. Bueno, Amona kontxi pixka zuzene. Apa, horaxe. Ni, oizuek. Ni, Aizue, abez batzabadako hemen tanien eizen teatu, oze? Pizka gorako. Ni, oizuek? Bikain. Bueno, prest nau kantatzeko, ahotsa berotu dut. Baina, zuk euskal doinua kantatu zuk polit-politia, baina ni zerbait zailagoakin hau zartu ingo naiz. Opera badakizu jotzen? Bai, opera. Opera... Puccini bakizo? Puccini. Bai, Puccini. Kontuz, Amona, Ingo dugu, pianoan errua izan da, desafinatuta da. Hori da, bai, hori da. Pianoa desafinatuta zeuta, bai, baina ingo dugu berriz. Berriz.
Afinatuta, Bueno, a ver. Atatzi zitzaiten, baina oso ondo indezue, Maitia, oso ondo indezu. Aizu, baina, Ainoa, baina ontxe albisteen ordua da, irratia, bakizu nahi telebiztatzaitela gustatzen, irratia piztu ingo dut. Egunon guztioi, Aiziber naiz eta Euskadiko Orkestra Irratitik hitz egiten ari naiz. Gaur, ilargiari kantari izeneko kontzertua entzun ahal izango dugu. Hainbat herri eta tokitako neskamutil asko etortzen dira gaur gure musikariak entzutera. Ui, ba, hemen daude, ikusitugu. Pili bat. Baina badaukagu ere oso urrunetik iristen zaizkigun albiste oso garrantzitsuak. Ilargitik heltzen zaizkigunak. Nola? Ilargitik datozen berriak esan du? Oso garrantzitsuak? Ai, ama? A ber, txoin, a ber, zezaten duen? Ilargia, bai. Ilargia triste dago. Haserretu egin zen gurekin. Haserre dago urte asko daramatzagula bisitan joan gabe. Ui, esan, haserre dagoela ilargia gurekin? Ta triste? Ez diogulako bisitatzen eta kantatzen. Oi esan aldo. A ber, txoin. Hori da berria. Ilargia badoa. Esan du badoala. Baina, txan. Esan du ilargia badoala, baina nola daiteke posible? Amona, triste dago? Ara egila da orduan. Ilargia triste dago eta zerre dago ez diogulako begiratzen eta kantatzen eta bisitatzen. Eta esan du juningo dala? Bai. Baina egila alda hori juningo da zeuro? Ez dut. Txoin. Ainoa, junin dala! Ez dago? Egila da, ilargia junda ez diogulako abesten eta begiratzen. Ai, ama. June inda, Ai,
Erditik handau ilargia. Begiratu. Ez da horratzetik han ilargia. Hemendik ikusi duzu ilargia. Begiratu, miratu duzu ipurdi azpian bazpare, eh? Ez da ilargia ez dere. Ta anatzilen ez da. Ez dago. Ez? Hora goian ez dare. Eta hemendik? Ez dago. Hor, aulkietan zaudenok? Ez dare. Ez dago zeu. Miratu duzu aulki azpian. Ez da ilargia. Junin da. Oita, ez dago. Ez dago hortik ez dare. Eta hemendik? Eta hemen erditikan? Ez dago. Hortik ez dare. Hori iskinan? Ez dago. Ai! Nik ez dut ikusten, Ez dago. Ea, Igor! Ez dara? Begiratuko duzu, mesedez. Ez dago. Eta zu begiratuko duzu, mesedez. Ez dago. Eta zu begiratuko duzu. Ez dago. Zer dauka amonak? Baina, amona zer dau? Ez alduzu ikusten baina. Maleta? Ta nora zoaz, benidorrera ala? Nora jugu naiz ni benidorrea, ni ilargira ni joa, ilargia junin da bani ilargira banua. Baina... Noski Baina, baiet, amona- esan du, azerre da hola ez diogulako abesten tani banua, beri gana? Baina amona itzuliko da, ez da, itzuliko da. Oida! Bai. Oida, zuk esatezuna eta bai itzuliko dala, eta saiatu ingo gea, noski baiet. Baina adinak erakutsi dit bazpare beti preste hon behar dela. Orduan, ni bazpare maleta ingo dut ilargira joateko. Baina Bueno, problema vale, badakat, arazo badakat. Zede montrera man behar dut ilargira? Ui, nik ez dakit, nahi zinez, jun. Aterako dituzu ez dakit, lau voluntario, Lau aber voluntario, laguntzen aber. diaten, bai. Hemendik A ber. norbaitek amonari lagundu nahi dio? Bale, zue biok, Pikachu kamisetan eta ondokua. Eta hemendik... Lasaie, denak parte hartuko ezue, zuen tokitikan, Tarri, tarri. Gauzatxokin. Oi, bi hoiek, hori da. Torri. Jarri hemen onduan, oindikan ez eratera gabe maletatikan, Hori da, kajatikan. hortxe A ber, pasillo jarri ari hortxe, dira. Eskerrik oso asko. ondo. Torri nahi zuzuke Oso bai ondo, ez? torri amonan Ez, ondora. inak. Vale, horrela Bitxo, hemen ongi. dazkat, hemen Listo. dazkat. Bale, nahikoa. Aber, zeintzu edia zuen izena, zein da zure izena? Iraitz, zurea? Aitor, Iraitz? Daniela eta Luna. Hara! Eta esaldi zein aldiozu esan ilargirit hortzeko, zure izen prezioso hori izan da. Bueno, a ber, maleta ingo deu bazpare, bai? Zuek ere lagunduko diguzue hortik ezkezkatu, erakutsiko dugu kajan daun guzia eta elkarrekin sartuko dugu ezkezkatu, bale? Aizue, niko indikan pelutxia behar izaten dut loiteko, ni pelutxiak loiten dute. Mio zalantza daukat, ea eraman hartza edo pinguinoa. Orduan, altxaskua hartza nahi dezutenak, eta altxaskua pinguinoa nahi dezutenak. Batzuk errepikatu duzue, bueno, bazpare biak sartuko ditugu. Venga, Daniela sartu eta sartu. Biak eramango ditugu badazpare. Sartu maletan, kontu zer hori gabe. Pasa hemendik Bai, sartu aurretik, maletan. pasa hemendik, horrela. Kontuz, Oso ondo, eta hori da. sartu. Eta horrela, Oso ondo. sartu hemendik aurretik. Hori da. Oso ondo, sartu maletan, bila ditut. Bale, a ber, galdera gehiago. Nei gauero ipuina kontatzea gustatzen zait, bio ez dakit, ilargiana eraman, edo planetarena eraman, zein eramango dut? A ber, Ilargia. a ber, altxaskua planetana nahi dezutenak, eta ilargiarena nahi dezutenak altxaskua hoen, Jesus berriro ere empatia bilek sartuko ditugu. Ia, ilargi sartu bat,
eta Aitorrei utziko diogu bai, orain iraitz. Venga, a ber, sartu maletan. Oso ondo, bilak barrura. Beste galdera bat, ilargira baldimanua, eguzkitik gertu hau, eguzkitako betaurrekoak eramango ditut, edo bazpare igual, Euskal Herrian bezala igualdia erdinaztuta dauta, aterkia bazpare eramango dut. Zer eramango dugu, eguzkitako betaurrekoak edo aterkia? Nola nabari denun bizigean, Bueno, bilek eramango ditugu ere bai bazpare? Bai, ia ba, venga. Sartu eta sartu. Kontuz erori gabe. Hori da, oso ondo. Aizue, txoin, baina ondartzarik baldao ilargian, bainatzeko, opizti nahi. Orduan hau ez dut eramango, bainu jantzia? Ez, bueno. Eta bufanda igual hotzaiten du? Bai, a ber, Daniela, sartu maletan, kontuz erori gabe, hori da. Aizue, ilargia zerre dago ez dugulako musika egiten eta kantatzen, jarri beharko dugu musika pizka bat ilargian ez da, ia ba, sartu maletan. A ber, Aitor, eta beste hori ere bai, galdera importantena. Bazkaldu beharko dugu, zer emango ditugu? Lentejak edo dilizak, edo makarroiak, ez da egila izango ba. Batzu biak esate dute, hoi da traturik honenan ikuste txandaka, egun batian makarroiak, bestean lentejak, bai? Bai, zuk zesatezu. Biak txandaka, ia ba, bazartu lentejak, eta ilargi zartu makarroiak, oso ondo. Eta lapikoa beharko dugu ez da iraitz, venga, oso ondo, kontuzen hori gabe. Eta ber, Danielak, hau ja, itxingo dugu, Danielak kuriosidadea dauka. Kontuz, hau zertako? Da ni pentsatzen dut igual baliogarri zaigu, horren beste hegazkin da eta espaziontzi pixkat zuzentzeko, bat aurrea eta beste atzea, eta bestela jolazteko. Hala, maletan sartu, txalo handi bat, Daniela, Luna, Aitor eta Iraizentzat, zora barrin dezute, bueltatu zuen tokita. Itzuri zuen lekutara, neskak, etxe. Hortikan, hemendik. Bueltatu zuen tokitara. Bueno, ni posi nao, maleta kompleto hain dut. Eta, bueno, Ainoak eskatuta dau. Bai. Orduan, saiatu egingo gara, ilargia berriro bueltatu dadin, baino, danon artean, baino, ni bazpare maleta prest. Eta zergatik zeona zer ilargia? Zergatik? Ez degulako zer? Abesten, orduan, berriro bueltatzen saiatzeko, edo berriro bueltarazten saiatzeko, ingo dugu zehose abestu elkarrekin, aber horrela animatzen dan, eta bueltatzen dan, bai? Nik lagundu ingo izuet, keinuak eta guztin behar ditugu, Dana. Nor zara zu,
bai. Bai, izan ere, lehenengo koetea edo espaziuntzia bihal izanean ilargira tandika lehenengo astronautak ibili zianean. Egin zuten abesti bat, hoi dana ospatzeko. Eta igual, hoiek kantatzen baldin bazu eta jotzen, eta gu dantzatzen igual animatu iten da. Agian bai. Zan, nola daitzen zan abesti hauen, Jesus, buru haue. Fly me to the moon. Fly me to the moon. Vale. Bai, hori. Dantzatuko duzu gurekin? Bai. Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, darling, kiss me. Eskubanetan ez de ahora. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Ilargi! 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 Jesus! Horren ondo dantzatu eta gero ta ez da etorri. Bani banoa. Nora! Baina ze galdera bemontre da, ilargira ba? Baina benetan, Noiz ibiltzen da, amonako txantxetan. Maleta prez daukat, ilargia etortzeko saiakerakin ditugu eta ez da etorri. Beraz, ni banoa? ez amona, ez zaitez Ah, txon, lehenengo ikusi behar dut, a ber, tokila badaun niretzako, txon. Josos, telefono hauek ez dute zertako balio. Ez taldura, ez kobertura, ez deuse. Benetako telefonoa dauden tokilan, Jesus. A ber. Nori dituko dio amonak? Ilargia badauka telefonua? Haue bai, funtzionatzen dute. A ber, Apolo 11 espaziuntzia, koetia, bai. Gaur nora zuazte? Ilargira zuazte, hoxe da ni berdetena, hori da, ilargira, bai. Ni amona kontxi, bai. Amona kontxi, gordenetzako tokia, Zer dutan zuazte? Ni 5-10 minututan bertan naiz, ez jundi gabe, bai, amona kontxi, bai. Hoitxenua, oain arte. Ikusten, tokia eta dena dakat. Baina amona, ez jun. Aber, Ainoa, zaiatu ingea, ez da etorri, ilargia zerre dao, eta ni banua bere bilaze, ilargia desagertu iten baldin bada, ezingo dut lorik egin. Ja, Gaua bai. ere desagertu ingo da. Itxasoko mareak, bueno, hankaz gora jarriko dia. Eta egualdia, zesanik ez, oin astoratuta baldin badao, ilargirik gabe, Jesus, guriak hindu, Orduan ni banoa, ilargirik gabe, guriak hindu, ni bani joa. Ai, ama.
Amona! Nora, izea begira, hemen txenauta. Amona! Amona! Haze bidaia maitia, haze bidaia. Sekulakoa, itzela. Ta jargia buelta, dao behitxut, bueltatu inda. Pozik geratu da. Pozik geratu da gure bidaiarekin. Eta, oi bai, 3 mezu eman dizkit. 3 mezu. Lehenengo mezua, berari gehiago begiratzeko, bai? Bera oso pinpirina dela eta begiratu behar diogula gehiagotan. Bigarren mezua, gehiago abesteko. Bueno, asko abestezu ezue, baina oindik gehiago. Bai berari, eta baita gure artean ere, edozein arazo baldin badakau, zeuru kantatzen konponbidea etorriko zaigula burura, bai? Eta azkeneko mezua, eskerrak emateko, bai zuei, baita musikariei ere, ze horren ongi kantatu dezute eta dantzatu dezute, animatzen aizala ja etortzeko, beraz oso ondo egin duzuela eta eskerrik asko. Eta horren pozik nauni, ilargia bueltatu dalako, festa giroan bukatu nahi dudala. Eta horretako artista haundien adia perkusio joleak. Orduan, aber Igor, jarri guzu hemen festa giroa denok elkarrekin bukatzeko. Ia ba. Eskerrik asko!